Hementxe gaude Montse, Edurne, Ana, Joserra eta ni Irene. Aspalditik voluntarioak gara. Hementxe ondo antolatzeko arlo ezberdinetan antolatuta gaude. Familia arloan, voluntariotza, elkarrekin, sareak, mantenimendua, administraria. Horrela, hobeto funtzionatzen degulako. Zergatik naiz voluntarioa? Hasiera batean laguntza eskatu zidatelako. Ezin nuen ezetz esan, hasi nintzen, eta hortik aurrea oso jende ona ezagutu eta gero, denbora pixka bat emanda egoismoagatik gauza asko jasotzen dut nik, eta ikusten dut denon artean laguntzen dugula pila bat. Nire lan gutxigatik lan pila bat lortzen dugu. Mundua guztientzat beharko luke. Nik voluntarioa naiz, urteak daramatzat, kanpora joaten naiz, hemen gelditzen naiz, eta bertatik jasotzen duzuna ez duzune jasotzen. Berez, voluntario izatea ematea baino jasotzea da. Egin zaite voluntaria. Gu bizi poztu gara!